Adurlarrea ilustratzaileak Lurpintxoko oinak komiki historikoa kaleratu du Eke Elkar literatura bekarekin. Historioa Frantziako iraultzaren ondoren kokatuta dago, eta oin banda baten abenturak ditu ardatz. Lurpintxoko oinak deitzen den komikia, EKE eta Elkar Fundazioak bideratutako beka bati esker lortu nuen, duela urte bat. Eta hau da lan horren emaitza. Komiki historikoa da, gertaera historikoetatik abiaturik. Eta bertan aipatzen da nola Lapurdi barnekaldean, Itsasu, Kanbo, Ezpeleta, Larresoro artean, lapur banda edo oin banda bat izan zen, mendeku politiko salde batetik eta zergatik ez lapur eta ekintzekin kombinatuz, ekintzak eginez. Personaiak ere historikoa dira, egiazko personaia dira, hau da, dena dokumentatua da, eta gero noski, fikzionatuak dira pasarte asko. Iraultza frantsesaren ondoko urte odoltsuenetan gertaturikoak gertatu zirela, nahiz eta horiek gertatu, badu humoretik ere, badu intriga pixkat, eta ezakit irakurleak bertan topatuko du abenturazko komiki bat ere. Irakurri nuen artikulo batean, Xabier Kaltzakortaren artikulo batean, Urkabe bertsoak biltzen zituen artikulo batean, agertzen zen Lurpintxoko oinak deitzen zen bertso labur bat. Eta hortik tiraka, ea kuriosidadez, hor kontatzen zena egiazkoa ote zenez edo ez, barneratu nintzen gibelean zen historian, ez? Konturatu nintzen momentu batean, hor kontatzen zena, naiz eta era humoretxuz kontatua zen, drama handi bat zeukala atzean, eta gero egia da, hori, bertsoa izan dela giltza, horren atzean dagoen, hori, gela historikoa zabaltzeko.